Gipuzkoako azken bailararen goiburuan, mendi tontor baten gainean, Atxorrotxeko gazteluaren aztarnak gordetzen dira, orain ermita batek estalita, antzinako talaia baten lekuan. Arrano kabi bat balitz bezala, lekuaren garaierak inguruko nagusitasuna ematen dio. Bertatik kontrolatzen du, bertatik zaintzen du bidea. Cuando se hablaba del macroterritorio de Guipúzcoa, en muchos casos se hablaba solamente de la tenencia de Chorroz, y eso ya nos da una idea de la importancia que tenía el castillo. Gutxik dakite Gipuzkoa 1200ko gaztelarren konkistaren ondorioz sortu zela, eta bere jatorrian 3 eremu naturalek Nafarroako erreinuko 3 tenentzik osatzen zutela, Gipuzkoa, Donostialdea eta Izorrotz. Las realidades históricas y sobre todo arqueológicas afirman que Guipúzcoa no se entregó voluntariamente los tenentes que estaban entonces allí, sino que Guipúzcoa fue conquistada, y fue conquistada a sangre y fuego. 1200ean gaztelak ez du Araba, Gipuzkoa eta Durango aldea konkistatzen, ez, Gipuzkoa ez zen existitzen. Gaztelak Nafarroa konkistatzen du. Gaztelak konkistatzen du Nafarroaren itsasaldeko zatia.